Herri Txiki Amerika Hundi saioak azken atala eskainiko du igandean, eta guk Hollywoodetik izar handi bat, galaia ekartzea erabaki dugu. Biba, Zuhaitz Gurrutxaga! Kaixo Zuhaitz! Hori da sarrera, Korrika! Txikian, Zer zara, presaka? Amerikatik? Presa sartu date horratzean da. Amerikatik zuzenean? Ez, horratzetik, baina despistatuta honez da presa sartu date. Kurba batzuk hartuta, ez da? Estafetako zuzena bezala horrela. Zuhaitz, orain benetan, guk ikusi zaitugu orain arteko emanaldietan, inglesez, pagadi saiatzen da. Ni saiatu ere. Zu saiatu ere, Zuhaitz? Ez nago arrontaz, baina ez dute hizkuntza bat menperatzen da. Pagadi saiatzen da. Bai, saiatu bai, arek ere. Menperatu arek ere, baina saiatzen da, bai. Zu ulertu? Ez, eta ez nago arrontaz. Enaiz ejemplu bat aurrentzat, baina... Ulertu ere ez? Ez dut ulertzen ez. Ez. Bueno, baina demostratu da euskerak ere balio duela. Amerikara joateko, ez da? Urrunera joan daitekela euskerakin. Orduan ikasi behintzat zerbait egingo zenuen? Inglesa? Bai, zerbait. Bai, ez nekin ia zer, eta zerbait ikasi dut, baina... Baina, bueno, ez dezagun sakondu hainbeste, inglesaren... Bai, Maialen, oso temati xamar ikusten zaitut gai horrekin, bai? Bueno, ez dakit. Espaldin babaitzen mesuren bat norbaitek inglesez bidali behar diala, dolako zerbait? Ez, lasai. Euskaraz ongi moldatuko gara. Bueno, Zuhaitz, Euskal Telebistako aurkezle ezaguna, maitatua, arrakastatxua. Ameriketan jaio izan bazina, ze izango te zinateken zu, ezta? Ameriketan jaiota, ezta? Euskalo, Euskalo. Fútbol americano, igual, Begira, adibidez. Futbol amerikarreko quarterbacka. Quarterbackak dira onak, Quarterbackak dira teknikoki onenak direnak. Alegia zu, ez? Kirolean ni gehiago nintzen, hor albuan zebilena, kumpliendo, esaten dena, kumplitzen, baina ez quarterbacka inbeste igual, ez? Baina futbol amerikarra nordaki, agian. Zuhaitz, orain bai, zure agurra hitz egin behar dugu, Herri Txiki Infernu Handiri agurra esango diozula, erabaki duzulako. Bai. Eta zaila izan da erabakia hartzea, Zuhaitz? Bai, zaila ze lan ona zen eta lan honei esatea zaila da. Lehen garai baten futbolean gertatzen zitzaidan. Hain lan ona zen, hain ongi ordaindua bat eta beste, nola utzi ez da nahiz da sufritzen egon edo ez da kasua, ez nengoen sufritzen Herri Txikin, baina. Eta hau lan hain on Euskal Telebistan eta jendearen maitasun hori astero sentitzen eta zaila zen, baina hartu behar zen erabaki bat, ziklo baten bukaera bezala sentitu dut eta 8 denboraldi eta gero, erabaki nuen duela hilabete batzuk agurresatea eta beste gauza batzutan aritzea. Eta zenbat denbora egon zinen pentsatzen? Egun batzutan, bai, utziko edo beste, ez, hau ezin da utzi, bai. Bai, aste desentetan, bai, baina, behin ja erabaki nunean, esan behar diot ekoiztetxeari, eta beri ustera noala, eaz esaten diaten, eta ongi ulertu zuten, ez esango zuten baina ongi ulertu zuten, eta babesa eman zidaten agur hortan, eta aurrera. Eta mezua publiko egin duzunetik, ze reakzio, ze mezu klase ari zara zu jasotzen? Oraintxe, beraz, amendik ateratzen izenean, Instagramera o Twitterera, eta... Zer dioten, ez da? Seguro. Euskal Boten, ez da? Hau da, lehen aldiz, publikoki egiten duan da. Ez da, gauza hondi ere, baina hainbeste importantzia emateko nire buruari, baina... Bai, azkenean etapa luzea izan da. Hori bai, luzea bai. Bai, seguru asko, orain ikusle askok pena hartuko zuten. Bueno, baina... Saio jarraituko da aurrera. Hori ere importantea da. Ez da erraxa 8 urtetan humorea hainbeste egunetan egitea, Zuhaitz, kuidau. Humorea esatute erraxa dela, baina netzako oso zaila da humorea egitea. Zuk asko ikasi alduzu? Bueno, bai, pentsa. Eta humorezko elkarrezketa egitea oso zaila da. Oso zaila da. Hori nuke nik esan behar, baina ez da gauza bera elkarrezketa dramatiko bat edo humorezko elkarrezketa bat. Txiste bat bezala da. Txiste batek badauka hasieran azalpen bat eta gero sorpresa bat edo erremate bat. Elkarrezketa baten sorpresa astapenean esaten badiate eta ez bukaeran ja ez du graziarik. Orduan, zuk egin behar duzu manipulatu pixka bat elkarrezketa hori erantzun konkretu batzuk lortzeko, en fin, badu bere lana eta ez da erresa. Eta orain gustatuko litzaizuke zerbait serioagoa egitea? Denborarekin, igual telebistan edo ez? Ez duzu pentsatu? Gauza asko egiteko aukera izan dute Euskal Telebistan, baina adibidez gaur egun bat edo lako zerbait nuke, ero egunen Euskadi edo, esaio derra, baina ez dut nire burua gai ikusten, ez dut gai ikusten ere burua ez, hain serio jartzeko. Zuhaitz, nori esan zenion aurrena? Gogoratzen duzu? Jo, pagadiri bidali nion,
Ez da, hau gogorra da. Mezu bat? Mezu bat. WhatsApp mezu bat? Audio txiki bat. Audio txiki bat? Bai. Ez Bueno, audioa. gara, gu biok ere ondo moldatu gara beti, eta maite dugu elkar, baina sentimentuak adirazterakoan, batak besteari behintzat, igual handik kanpora ez dakit. Euskalduna zaretela, soni duzu. Hortan izan gara, bai, hortan izan gara, eta ez dut uste gaizki hartu zunik, mesutxoa bidali nion. Eta erantzuna? Baina igual... Lasai, bale, ondo, esan zian, bai. Nik uste dut ez zuela sinetxe, igual ez du sinistuko ere. Bai, ze hori, igual enteratuko zera kanpotik eta ustera noa, eta, ondo, bale. Beta aurrek erorita eta, bale, ondo. Ez du sinetxe, seguro. Bai, sinetxe, baina hori izan bezala, sentimentuak adirazten ez gara, elkarri ez dizkigu lan asko adiraz. Bai, horrelakotan importante izaten da idatzi baino audioa. Audioa bidali nion. Audioa politxagoa da, hautzatan. Tonua eta emozioak eta... Agian sumatzen zuen, hasier. Espalditik edo zerbaitola, ez? Ez, baina ez dut uste ere egun aldatu zionik, hartu zuen audio horrek, esan oso, bueno, oso ondo sortu. Pagadi ezagututa izan daiteke bai. Igandeko programa hontan elkarra gurtzen dugu, eta estena bat, Hollywoodenan, Los Angelesen menditontor baten, eta, nahi gendun unkigarri egitea edo, zuzenderiak esate zion. Ezin. Ni saiatzen nintzen ez tegizu, eta bestea Pagadi, nahi esaten zela, venga, amaitu zara. Tipula mozten, tipula. Eta faltazen ez tegizu, lan gendun besarka bat, baina, bueno, esan bezala, hortan ez gera bilak izan. Horrek esan nahi du, gaur iluntzeko saioan, amaieran agurra eszenifikatuko dela. Bai, igandeko... igandean. Bai, hori da. Agurra esnifikatuko da, leku oso polit baten, esan bezala, Los Angelesen, Hollywooden. Muxuk eta dana, muxu batzuk eta... Sarkatxo bat, eta, bueno, hitz batzuk, eta, bueno, esnifikatu ez dakit inorrunkituko dugun, Lasai, musika polita bat sartuko dute horrazpitik eta emango du emozionatuta zaudetela. Egongo da tirapuren bat hor. Bai, hori da. Zuaitz, artista hundiek agur birak egiten dituzte, zuk herri txiki Amerika hundi, egiten ari zarete azkena igandean izango da, zuk bazenekien zure azkena zela, ezta? Nolako esperientzia izan da hori barrutik eramatea eta azken kapituloak egitea? Aitortuko dizut eta herritxikik aurrera jarraituko du, ezin dut esan norekin, baina beste norbaitekin bai. Pagadi eta beste norbait izango dira. Seguru ongi joango dela. Ezin dugu esan. Ezin dugu esan. Norbaitek sufrituko du Pagadi, orduan, mendik aurrera. Oso ondo, bale? Segi. Edo Pagadirekin barre asko ingo du. Bueno, esena hortan, benetan, bizkatzaila izan zena, ez agurra, ze agurra baneken agurtuko nintzela eta Pagadi basekin nik ere bai, algenun unkigarri izateko. Baina gero ikusi nuenean, urrengo esena, nila bukatu, mikrofonoak endu, eseri nintzen. Eta urrengo esena irudikatu zena zen, aurkezle berria eta Pagadiren elkartzea. Hori ikusiko da. Igandean. Hori ikusi nuenean, hor bai sentitu nun zerbait bitxia. Bai, Nola bizian, ez... Bueno, basoaz eta badator beste bat. Zuk importantea zela uste duzu, eta badakit importantea izan naizela ikustentzaren programaren zat. Ikusi nun nire begien aurrean, nola beste batek nire lekua hartzen zuen momentu hortan. Eta hori izan zen agian bitxiena edo, ez zailena, baina bai bitxia, eta igual unkigarriena, bai. Ikustea gauza bada pentsatzea, sentitzea, eta beste bada ikustea. Nire begien aurrean ikusi nun nola elkartzen ziren beraie biak, eta, bueno, aurrera ingo dugu. Igandean ikusiko dugun orden pertsona hori, baina bai, hori izan zen agian, bereziena. Elizegi ez da, ez da? Ezin dugu esan. Ez dakizu, zenbat txandatan nik enbidia pasatu doan zuen programa ikusita. Bai, Benetan, eske, ikusten da beraiek oso ongi egiten dute, oso ongi pasatzen dute, umorea egiten dute, eske, ez diate deitu, bestela nire ditzake, baina benetan esaten dizute, askotan enbidia pasatu dut. Dira, esan dugu azkeneko bira Ameriketan egin duzuela, eta horrela ibili dira Ameriketan, Zuaitz eta Pagadi. Iritsi gara, sozio? Bai, sozio. Goizeko zentro izango hau? Gernika inguruko beste zerbait badaukazu hemen, hango rekuerdoiko zauze? Bai, bueno... Bak zer, arbolia izan, bidu? Zer? Arbolia. Arbolia? Arbolia. Gernik arbola. Baina, zer kontratu, Los Angelesaino zaldi gainean? Bai, baina tarteka gelditu egingo gara zaldi egiura emateko. Bakeruen pelikuletan bezala. Ha? 26 urteaz, etorri nintzen nion. 26 urteaz? Bai. Eta hointzen baduzkazu hain? 91. Coño. Kasak dizaino, joan dauk araño. Zer, gozari bila. Hombre, hartzak. Zekarri oso. Bai, hartzak, ikusi, donusak. Donusak, tipiko mende, San Francisco. Izan zara Elizondon? Uda hontan pasatu ditut 2 hilabete. Ongi? Ongi. Maite dut Elizondora. Tia
jende guziak eta besarkatzea eta hori da nire gozamen handiena. Futbolistarik edo? Ronaldinho. Ronaldinho? Ronaldinho, bai. Las Vegasen? Las Vegasen. Ja, nekei jokatzen ruleta. Sozioan arrastorik ez, baina esango dizuet. Gran Cañón del Colorado erdian, txampain trago bate daten, hobeto ezin dute hon. Azela ederra, Bai. Bitu ze motoketa. Hor, txampana zen, baina plastikozko baso, hori fallo bakarra hori izan zen. Hori bakarrik. Zuaiz, azken bira honetan damutu zara? Hartutako erabakiaz? Momenturen batean? Ez naiz damutu, aspalditik nekilako utziko nuela, baina gainera bukaera hau baina oberik ezin diot eman. Erregalo hau, opari hau baina oberik ezin dut izan. Hau baino gorago bukatzea zaila da, Ezin da. Ze irudia, te pasada, motokinta. Irudiak zoragarria dira. Nire estena gustoko honetakoa da, tabernan sartzen zareten momentu hori eta hor beraiekin barran bakeroen estenifikazio hori benetan zoragarria da. Bai. Eta noaindik, 81 bat urte esan du Bizkaitarra zan izan ez soroitzen orain, 81, 83, 85, oraindik ere euskeraz, eta nola sortu duten beraiek euskera beste euskalki bat. Ez dakit azkenengoan ere komentatu nu, baina dira bastandarrak, bizkaitarrak, basenafartarrak, eta euskera bat sortu behar izan dute euron artean ulertzeko, eta beraz, ez dakit zenbat euskalki badiren jada, baina beste bat gehiago beste bat. Azken saioa Los Angelesen izango da, Izarren hirian amaitu duzu, zuaitz? Bai. Beste inun ezin zioen amaitu. Bueno, izan ziteken goizuetan, Baita ere. Lehenengo programa herri txiki infernondi goizuetan izan zen. Goizuetatik izarrak ikusten dira, bai. Baita ere, hoxe. Goizuetan izan zen lehenengoa eta egungarren ere bai. Arrazoia, zuaiz, arrazoia. Bai, bukaera bai esan esketx bezala ere eta gidoi aldetik ere hola pentsatu zen, ez da bukatzea, eta Pagadita biok nola Los Angelesera gindua zen, Izarren pasealekun, triunfatzera, arrakasta izatera, eta, pizkat gidoitik era basi joan, eta, ongi pentsatutako zerbait izan da, kriston oparia izan da, kriston. Eta azken egun horretan zuaitz, alako urduritasun bat edo zerbait lehen bitxia aipatu duzu, sentitu zenuen? Izan zen, esan dizudan eszena hori, pizkat zaila ikusteko, nola zure leku hartzen duen beste norbetek, persona oso jator bate, por cierto, ez da berarekin asuntua, baina gero, esan bezala mikrofonoak kendu dena, eta kamarak itzali zirenean bukatu da, eta bagindu zen garagardo bat hartzera, mendiura geizten, Los Angeleseko mendiura, Hollywood aldera, eta esaten bukatu da guztiz. Eta izan zen, bajoi edo, izan zen berakadatxo bat sentitu nuen, bai. Negar pixko bat egin alduk zuaitz, esazak egia. Negar pixkatan, ez dakit malko batzuk edo. Gauen, esate izut, eszena hortan saiatu nintzela eta saiatu ez. Etxean ez. Etxean bai. Baina horre saiatu nintzela. Agadi parean ikusten nuen esan ez bezala, etzan eharrin, mekabuz, etzan eharrin da, eutxinio. Eta bukatzeko parrandatxo bat eintzen duten, ez? Seguru. Bai. Txobat. Egin genuen Santa Monica, imaginatu, Santa Monica. Esateak ere azken saioa Los Angelesen igande hontan izango da, herri txiki Amerika hundiren azken saioa, herri txiki inferrondik jarraituko du noski, baina Mikel Pagati eta Zuaitz Gurrutxagaren azkenengo saioa elkarrekin, eta guk aurrera pentsa bat ere badugu, begira. Iritsi gara, sozio! Los Angeles! Bai, Los Angeles, Hollywood, sozio, beitu! Amin, gaude! Benetazko doi! Hau, soz, iritsi gara, Los Angeles! Itxi, honen dekogu, Muscle Beach! Muscle Beach, Beniz. Hori da, hause da, kaleko gimnasio lehengoa. Arnold Schwarzenegger, ona etorten zan, hori beran gimnasio haitzen, 60. hamarkadan, 70. hamarkadan, dirurik ez banero ukitzen. Eskualdun Gazeta, Los Angeles egina abenduaren 24an... 1985. Zerbaki ba, hause da lehenbiziko periodikoa euneko egina euskeraz munduan. Hainbeste hamburguesak da, zintu jaizut, beste zulo bat inbilio nadizkide. Gaina dena gariztik, hemen. Irisat hemen ja agoietzen hasi nago. Hemen, American Dream bizkar, American Nightmare bihurtzen nahi dek. A ver, sozio. Guazen lekula zailo bat eraz, gauza importante bat esan nahiz. Vale.
Eta gero etorriko zen gauza importante hori, ez da? Zetxasko avenida hori. Bai? Benetan, zer bat? Espaloi bat, ez da? Espaloi bat, eta errespetu guztiak, baina inguruko denda guztiak, souvenir dendak, $10 3 kamiseta, eta holako. Glamurrik batez. Han izarretan irakurtzen Julio Iglesias, da Shakira, eta hoiak okurrutu zaizkit beste media, baina glamur bai, txizka txasko ondina. Bai, hori izan da? Bai, avenida hori. Hortara joan ginen da... Beste fauna bat badago, Ameriketan. Aizu, fauna orokorrean dena, ez? Bai. Eta gero dena handia dela, eta dena, bai, aire kondizionatua, hotza jarri behar bat, topera hotza, berua jarri behar bat, bero, auto handia, bueno, en fin. Posta erraman didak izatea lekua itxusia dela. Niri ilusio egiten zidan horre izarra bat izatea nik ere bizi, baina hain leku txusia bat, bera, hobe. Jarriko izu bat hemen, kanpua lasa. Aizu, 2015an hasi zinen, demoraldi honetan 200 saio pasata amaituko duzue. Zer botako duzu faltan, gehien? Igual, jendean maitasuna edo. Deno behar dugu, ez genuke behar enbeste maitasune. Gure egoari jaten emateko, baina batez ere maitasuna egiazkoa izan dalako horrengoa. Ni futbolista izan nintzen garaian, oantxe, agurru honen naiz, eta horrengoan txarrena nintzen maitasun oso irregular bat zan. Baina hemen, batez ere adineko jendearen maitasun hori kalean gelditu izan nahi badakizula egia dela, adineko jendeak ez hori egia da. Izurretan aitzeko. Ez egia gaizki badaukezu esango izu, eta argal basaude, baina zuek ikusi gabe igandero ez goaz lotara, eta benetako maitasun hori sentitu dut, eta jende horrena, ez da adineko jendeana, eta, faltan botatzekotan zerbait agian hori botako dut, hori zen da gauzari politen herri txikik eman dian. Zuait 8 urte, herri txiki inferno ondin, eta urtez urte guk bideotxo bat prestatu dizugu. Zuaiz burutxan. Zamaia? Berriro el kanpoan ikusten zaitxut. Hemen kanpoan ikusi berrin, ze pasatzen den eta segiro donta dena. Nunta zaldibin irabaztea, ze maia ze ospeta label. Osea, mundakako azken arrantzaliak, itxasuntzi Erusaban, itxasoz Gijonera, da autobusez itzuli. Pena ikizizun eman? Pena handize. Tono erdi bat gehiago. Jaten du lecitina de soja memorian dako. Eta errandit, bera oroitzen dela lehenengo musuaz. Gani ez. Gani ez. Vicente, netzat zailena esan izan ondo gozaltzia. Baizik eta hori gozalduta ero, zuzen ibiltzia izan zen zailena netzat. Kuarto bat, trago baten. Vale, neuke bai orduan. Bastango eskualdean kokatuta dagoen herria da. Badakizu zein etortzen zen maiz helbetera? Zein. Ramon Maria Valle Peña edo Valle Inclán, ez izen ez ezagunagoa den idazlea. Bueno. Barrerin dugu, bai. Bai, ez da. Lanera bai, baina barrerin. Eta janta edan. Baita. Janta edan, lehenengo denboraldian janta edan, benetan jaten undena. Enitzen ogartzen orain dit, telebistan zenbat trampa egin daitezke, eta posible dela mostea, eta platerak endu, eta jan bazen nu bezala erakutsi. Lehenengo denboraldian benetan jaten nuen, gero ja ikasi nuen, etzagola dena jan eta edan beharrik. Kostatu zitzen. Alereia izasko gizendu, Arraun tarrala, jozu, Lehen aldetu jazu kanpoan zein behar duan noin, gimnasioan apuntatu noiz. Bai, forte jarri behar du eta pisu hartu. Bai? Claro, 7 urte dara mazat herri txikin, zizen bajarri ziaten mutrikun, oindela 7 urte saio baten, hankame. Eta herritan, gure zaleak direnak, gure ikusleek, hankame, eta gero, grazia itezun eta ezin nik horren kontra eserrein, eta pisurik hartuta bain, ja, herri txik ustera noala, urrengo aldian ikusten osuenen igual ikusiko nosuen. Nik esan diot oso erraza dela, nire pinak ikusteko. Hoxe. Hamburguesa, pizza, zerbeza bat doa esan honek izan duiten du. Kilo batzuk hartu ne batzuk. Bueno, igande hontan ezin duzu galdu herri txiki Amerika hundi azkenengo atala eta gogoratu, Pagadi eta Zuaitzen azken saioa izango dela elkarrekin. Aurrerapen txiki bat. Zer esan behar diazu? Sozio, elkarrekin egin ditugu 8 denboraldi, elkarrekin Euskal Herriko txoko asko zautu ditugu, munduan ez dago beste pertsona bat zeinekin zurekin bezain bat barrein dudan. Iritsita! Ez dut herri txiki inferno handi saioan jarraituko. Sozio, nire ibilbidea hemen bukatzen da. Zuaitzen azken dantza! Bueno, sorte hon, ibilbidea herrin da kabuz tarteka ditu. Herri txiki Amerika handi! Igande gauean ETV baten!
Zuaitz, hola, xe. Bandera amerikanoarekin hor. Segi, eskuinak etxen. Segi. Zema barri induan pagadeginik. Egia da, ez duela saia izangoa beste norbait okuritzea zeinekin berakin bezen bet barre. Artista da. Bai. Bueno, bala izan da dila. Gu jarraituko dugu zurekin gozatzen, eta igandean, Martaren gana joan aurretik, igandean norekin ikusiko duzu programa, edo non ikusiko duzu, edo baukazu hori pentsatuta, edo? Hainbeste pentsatuta. Horretan ere euskalduna zara. Alintzen pentsatzen eman aldiri daukadan, antzeslan bat, monologen bat, eta igual ezingo nuela ikusi ere egin. Ez daukat, beraz, ez dut bakarrik, nire txandan nik bakarrik ikusiko dela, ardoko batekin.